Bale, ba, egunon Euskal Herria, hemen txerago, bainat Euskal Gemin, eta hardcore erronkaekin jarraitzea goaz. Audioa pixkat hobetu dut, bueno, nire ustetan, ez dakit nola da behien, eta jokuko volumena igual jarraitzen du, oza, ez daukat. Ez dakit zaitik, launtxerra dala eta, piratea dala eta, bari. Hemen, burdin pixkat zeukagun, eta egiten ustea noa. Epa. Momentuz, eta koala hori bai horrutziko dugu. Badakit jendeak koala edo ikatza ondo neurtzen duela. Baina, bueno, nire ez asko importa, zero beti da erresa aurkitzen. Bale, ba, bella ditugu inguruan, batez alde hortan, eta etxea behin egindakoan, honek hartze izango izateko nena. Bale. Ba, bideo egiten nahi nintzen bitartean, lehengoa tala egota daukat, eta ikusitu komentarioak, eta bai, ipatxe bunkerrak eitearena, ba, gode momentu batzuk, adibidez hogerik gabe denean, eta rekursi gabe, ba, bueno, ondo tortze hila, bunker batzuk. Edo bunker bat itea, hola, campamento base bezala. Baina, bai. Eta Jasoni, ba, printzipio zarrankau, zune desunego dezakezu. Hau da, ez dugu, ez duzu zertan, ba, ni adibidez edo sasuradia jarraitu behar, ez? Zuke igo dezakezu, nahi desunean. Baina gauza da, kaka. Gauza da, ba hori, atal bakoitza. Atal bakoitzaren iraupena gurearekin jarritzen badezu, horretik egiten ditut nik 20 minutuko bideoak orain, eta ez 30-koak lehen abesela. Ba gero jakiteko zein dan benetan irabazlea, ez? Denborari dago kionez egingo dugulako, nire ustez. Bueno, a ver. Bale, ba. Eguna eta goarekin etxean inguran abilen bitartzen ez daukat arazorik. Hau ingo dugu. Bai, danak. Itxusia dira, baina bueno. Ez du importako. Eta oin, fence, no egiten zian? Horrela ez. Horrela? Kolore honetakoak ingo ditugu. Ez asko gustatzen, baina bueno. Funtzionatzen dute bitartean. Begia esan, intxe momentu enten. Gero jebiliko gara estetikai begiratzen eta momentu lasaiago batean. Momentuz hemen ibiliko da, hemen ibiliko dira gure animalitxoak. Hemen etxetik urbil. A ver. Ostras, ze itxusia dan. Joe. Hori egin zuenake, hori pentsatu zuenake. Ez, baina zuaitzak disberdina zuaitzen egurra desberdina denez, ba, bazen danak kolore desberdina jartzea. Eta, ba, bueno, ez egin nahi gustatzen, izorra daitela. Punto. Bale, ba. Honek arreko ditugu behiak. Ze bada ez daukagu, bale. Orduan baratza bat egin beharko genuke. Ni baratzekin gehien bat itean da automatikoa. Automatikoa ez hartu eta bakarrik landatu eta bakarrik hartzen dituena. Baina bai zu jartzen dituzu, ez? Eta ja, danak prest daudenean palankea batei ematen jazu eta urakin zure gana etortzen dira, zuk hartu eta berriz zuk landatu barri dituzu, baina bueno, gutxienez hartu bakarrik hartzen dira.
Gura mekanismo horrekin. Vale, guazen hau pixkat. Ez eta lageo maksimoa eman. Oso pixkat zehatzea. Vale. A ver. Zer emetxe bertan itera. Ez daukat espazioen komplexu ikointze bertan. Ez nuen egin. Atxurra. Ez. Vale. Eningo dut. Tentauta nago burdin hartzera baino. Edo, harria badukat. Ez daukat harririk, dana hemen gaztatu. Vale, orduan guazen. Una. Kobasuranetara. Ez dakit gaur denbora emango diun, kobasuranetan sartzeko. Itxura hona dauka. Epa, batez honegatik. Burdina lortzeko, eta orduan behin armadura osoa eginda, ba bueno, lasaiago ibiliko ginateke. A ver. Iago. Baina, bueno, etxarena nahiko zipli izango da. Area badaukagu, nahiko hurbil. Ikatza hemen. Beraz, bioma nahiko egokian gaude, horrela gauza klasi lase egiteko eta gero eta gauza gehiago lortzeko. Eta bendik ez da pentsatu zein dan helburua. Zeneko nuke jarri helburuen bat horrela dragoiak atzea edo olako zerbait. Guiderra, ez? Azken bosa, usted, bai. Baina, klaro, ez dakit zenbat iraungo dudan. Gau egiten nida, ez? Bai. Ez dakit zenbat iraungo dudan jarkorreron kauntan. Beraz, helburua jartzeko, bueno, badaukaten mora, haindik. Zeitan indan, bai. Atxurra honekin eta bazen landatzea. Ez dakit hasi dana ordenatu egitetik. Hau da, 18.000 kofre egin dana txukun eukitzeko hasieratik. Edo orain kriston kaka mordo egin eta gero, ikusiko dugu. Ez dakit. Vale, ba. Niepa. Este salto egin gainean, beraz. Beste pixkat. Eta bueno, hauek gorde genitzazke bidielako bakarrik. Ozen kristal pixkaten bila. Atalau izango da gehien bat rekurso pixkat bilatzeko eta etxea egiteko. Besteik gabe. Epa, ez nahiz arriskatuko lehenengo ataletik ez, baino hirugarren ataletik kobasuren batera juten. Ez dakit sasura diak ze asmo daukan, baina gauza zaila egiten hor are gehiago da honean. A ber, no se, bendi pixka tartzea, ez dakit zeman berduan. Bori, pena bat ze badakit azkenean Minecraft, benetako Minecraft erosi ingo dudala, ez dakit zatik, baina badukat hor zema ditut guazen pixka gehiago hartzera. Baina bai, eman dizkean ordu guztiakin joko honek ez dakit, badaki mereziko dula erosteak, eta azkenan segurazki erosten amaituko dut, ez? Baina, bueno,
Horengoz ez dakizatik. Ez digoik ematen. Vale, pala apurtu dugu. Seinale ona, ja nahiko hartu dugula. Eta hori pena bat, ze launcher pirata batekin nabil. Eta bueno, ikusi ditut bideo batzuk. Bueno, bideo nahiko txo. Hori esplikatzen zutenak, ez? Bueno, bai launcherran arazoa da, edo ez dakizaren arazoa da, eta beste launcher batekin ondo jungo salda, baina beste launcherra deskaratu eta txarto doga. Gauza nahiko arraroak, beraz, ez daukat jokuko volumenik, eta arraroa da, ze jokua da generatzen ez da bilena. Hemen soinua badaukat, topera dana gaina, eta sistema nahi bai, PC-a nahi bai, badaukat, baina ez eita gertzen. Vale, momentu bat. Badaukagu bombil pila. Ozen behiak lehenbailena ekartzera. Segero beti goten da Minecraften tramo bat, non, ez dakit, arratoia asko entzungo dan. Zaski baiz aurrekoan neko entzutzen, itxen momentu bat, mikroa pixkatu urruntzea, no? Vale. Beti dago momentu bat, non gelditzen zeran ez dakizula ze egin, esperoan, hori, liburuak egiteko, eta bat kanpo mota ez. Liburuak egiteko, eta hori, gauzak enkantatzeko, ez? Edo gauzak, ez dakit nola esan. Vale, ba. Momentuz itxerona doka. Baki sasuradiak lortu dula oea lehen atalean. Bueno, ni bigarrenean ez dago. Erronko hontan ez dakit atzetik joateak bentaja dan edo galtzeko aukera gehiago ematen izkizun. Vale. Orduan behi horiek ekarriko ditut. Momentu bat. Se sartuta berehala ateatzen badira. Akabo, a ver. Atean kolorea itxusia, beti bezala. Gazen ba. Vale, bi bakarri behar ditut. Bi bakarri behar ditut. A ver, biak baten. Vale. Ematute, bai. Ni atzetik datoztera. Vale, etorri. Naia nahiko urbi ditut. Etorri ba. Hemen dao. Hemen dao lasto data. Vale. Barrura. Ala ba. A la buena vida del pasteo. Etorri, urrildona. Quietor. Ahí va. Arraso ya. A ver. Ezer gerta horretik guazen gure bunkerra iztera. Oize, saltoka, A ver, torreona. Ahí va. Osetik ez diateatzen. Bihotzak ba. Partikulatik izango. Partikulatik izango, seguro. Bueno, ba.
Hemen quieto, Cabezotz, vale. Hemen idia san, hau... Epa, jarriko dugu. Vale, jarri dugu. Hau kristaleskoa izatea, ez dakit nivel bat edo bi. Nivel batekin nahikoa gian, ez? Ez egin dezakegu birekin. Eta etxan eskinak nireiko klasikoa naiz. Gauza hauetarako. Zen olakoa jartzera. Oida. Kristala, beste kristala, eta hau rematar. Perfecto. Horrengoa. Altura berdina daude, bai. Ez dakit noiz hasi nintzen eskinak horrela iten. Minecraftek berak horrela sortzen ditu. Bai. Eta, bueno, ez dakit ez da munduko originalena, baina, bueno, ez da txarto geratzen ere ez. Hoi da. Labe gehiago egiten noa. Bat gehiago gutxienez. Bata bestan gainaren jartzeko. Edo ez. Bazen hemen labea jartzea. Hoi da. Eta daukagun burdinaekin kuboa egin dugu. Espata bat beharrezkoa da beti. Baita herramienta guztiak egia esan. Vale, ba. Beste bat. Eta azkena gauza estrakiteko. Edo guazen kofre bi gehiago itera. Biko bat ingo dugu hemen. Ordun hemen utziko dugu nifu-nifa dienak. Hau da hau adibidez. Ez niz goratzen ez da nodik hartu dean. Hemen utziko dugu minako gauza gehienak. Eta herramenta baita, beti bate da ondo, herramenta kaja bat. Eta usteet ondar gehiago beharko dugula, bai. Vale. Erabiltzen dean kristala olako izaten da, laukiak. Ikusi jendea beste finagoak ite ditula. Ni ez aite asko importa iasan, baina bueno. Vale, guazen hobera. Gaiztoak irten aurretik. Gente maltzurra. Eta hemen gehiago egiten ikutziko dugu. Atea baita, Nietzat ate bikoitzak ez dauka zentzu askorik. Beraz, ate bakarrakin beste aldean beste bat egiten dut gehienetan. Pena da kristala purritu behar izana, baina bueno. Eta erramentei gabe nabil. Osando. Bazen pikotxa zar bat jartzea gainean. Kietor. Hau. Tak. Vale, ba. Eta gero etxeko tokea olako bitea
Eta bale. Janari ere kofre baten utzi dezakegu, genezakegu. Vale, momentuz jasan hemen utzi genezakegu. Gaurko atal hau. Bakit 20 minutukoa izan dela. Batzuntzat motxa bestatzen bintzat nekona horla denboraz. Nekona kalidadez ez dakit. Izan den edo ez, beti zehatzen aize aldudan egiten. Eta bueno, ja. Ez nizun jo nahi, baino. Tak, vale, eskerrik asko. Zera? Eskerra hueltatu da bestela akatu barri izango nuke. Vale, ba, hemen utziko deu. Datorren ataleako etxea amaituko dut. Zerazki, nik neuk jarriko jo zapaian zerbait. Zerazki beti tendean nagera gero da aldetako batea urrundu eta gero gainan pixu batein. Beraz, goitik zapaia neko kutra dituko da printzipioan, hasieran, baina, bueno, ikusiko dugu gero nola da bilen. Eta urrengo atalean zerazkiko basura jungo gara. Daukagun aironakin zerbait egin genezake, hola gure burua pixka da babesteko. Eta bueno, urrengo arte.